Bueno, Xavier, zein izango da lehenengo platera? Lehenengo platera izango da miarraina, Bai? beteta ontuarekin eta alkatxufarekin. Oso ondo. Osagaiak izango izkizuet momento batian. Hemen miarraina, gurina, limoia, orburuak eta ontjoak. Lanean hasteko prest. Bai. Ni laguntzeko ere bai. Vale, pues jarri aberro La sua via, martxan. la via ez barkatu, zua martxan. Vale, zeitu hartzen du honek indarra. Vale, pues jarriko dugu olio Olio pixka bat. batekin. Ikusten dut ekarri dezula zea mina arraina azala kenduta. Bai, Hori da. bai. Bi alderditatik kendu diozu azala, batetikan, ezta? Txurilla hemen dago. Hemen dago. Eta gainekoa badakizuen mi arrainak eukitzen dula marroe koloria. Bai, marroia beltza. Hori, marroe Eukitzen beltza, dut, bai, tonalidade desberdinakin. Hasiko nahi egiten? Bai, atzi, bai. Vale, pues jarriko jogu Zua gatza pixka momentuan bat. ez dut utziko oso fuerte. Azkar berotzen dut, hola xin utziko. Jarri fuerte. Bai, fuerte, Berko duguta. Jarriko jogu gatza pixka bat, Zondo, alderdi batetik bakarrik kendu dio hori da, piper pixka bat. Bai, azala. Eta pasako dugu Irinetatikan. irinetatikan. Bai, gontxen, Bai. Zeituan hartuko du berua. Gero ingo joguna da barrengo ezurra kendu, Bai. eta beteko dugu ontuarekin eta alkatxo. Sartu, badak haune berua. Ke pixkat ikusten dut. Hori da, bai. Dugu pixka bat Zobratzen irina. zaion irina kendu eta garbi barroa. Eta jarriko dugu lengua baia egiten. Bale. Hau etxean eukitzen duzuen plater bada, ez da? Zuek gurutze berri. Bai, normalian bai. Hori da. Buelta emateko, hementxen. Hauekin, tresna hauekin oso ondo. Lengua oazte gauza harra dan, Bai, oso gozu. Bai parrillan, bai minierrera ere, bai, adibidez. Bai, nik limoia ikusieterian pentsatu eta ber, zera dan. Hau, bere ala, zu hau bisila da, Bai, pentsatu eta, zein godun, ala minier, famosua, famosoa da, Famosoa da, baina, bueno. berdina bakarra beteta dagoela. Beteta dagoela. Eta barrengoa ezurra gabe. Hori da. Jendia ja, xamurra jateko. Hori da. Ikusa zu bat buelta emango dio, eske zu hauei puntu hartzen, bakizu, ez gaude ohituta. Honekin? Bai, eman. Bai, eskartxo, baina, bueno. Ingo dugu zumua pixka bat? Bai, nahi zu egitenik, o... Bale. Bale, nik ingo izut. Bale, zintxin alderdi honetan. Oso ondo. Balkarrekin nengo behazte guztian, mentxen, Gaur da horrenengo programa, zuretzat, baina zeituen hartuko jozu zuei bai puntua, eta konfiantza, eta listo. Askotan gertatzen da, eta zukaldari hona izan gero, zukalde bakoitzea egin berdala, zua desberdina, lekua desberdina, Dena desberdina. Dena desberdina. Baina txorieneko zukaldia benetan alaia dakau, gaur seguraldiakin. Bai. Leku ederra da, dena Leku berdia. ederra. Oigatun bertzera, dena berdia. Dena berdia, hori da. Noa ateako duzu, gero hor gainean... Hemen. Hor, bale. Eta hori igual ingo duguna da, pizkat zatitu erditikan, Bai, gero beto sartzeko. bale, hemen, kutsillo txikila. Erditikan ebakitzen Bai. nahi, nik ebakiko. Laguntzeko prest. Hau zuzenean tabla gainea, ona ez ze papertxo bat jarriko dio hor gainean igual, kurioso Bai. emar dugu hemen, guri danak behitzen eiz esku, telebiztan da, Hola xena izan ezkeo, horre atea, eta hor kenduko dio bolitua, eta listo. Oiartzuarra eta bertan, bada zukaldian, gurazuekin, zukaldian jatetxe handia dak, Haundilla. Gurutze berri, handia. Jatetxea eta hotela. Hotela. Bai, gazte-gaztetatik lanien azitakoa. Bai, oso gazte, Oso gazte, gehiegi, gaztiegi, ezta? Bai. Bai. Baina, bueno, alaxe tokatu da eta... Lau anai arrebatatik bi zaudete. Bi gaude. Bai. Nitan nire anaia gorka, bea... Zuzertze zarrena? Ez, arreba. Arreba zarrena. Oso, hauek listo, erditikan ebakita, momentuan emintzen utziko eskizut, gero betetzeko.
Magina jende eskonduzko zan zuen etxian, oan gogoratuko da, gurutze berriko zenia, oantxe eskondu Asko. ginen. Asko. Bai. Bueno, hau ja lehizeria presiongo da. Hasieran esan dut, eiza dala bere fuerti esatezko, baina badakite baita ere arraia dominatzen, Oi hartzuarrak. Bai. Hola, xeltzi, bai, gaur Aizia. aizia da, gau. Eguzkia aizia eta baliteke Atako dugu eurila. arraia. Bai, horretik. Paela gehiago erabiliko dugu, o sartaia? Ez. Ez, atzeatu ingo dut. Hola, lana lasai egiteko. Alkatxofa eta, bueno, ontuare egingo zu. Bai. Pixka zatitu erditikan. Bai, Eta jarriko dugu zartai batian bale, pixka berotzen geho jatzeko. oso ondo. Hemen utziko Hemen ditut. txutzi, guztoko zartai ateako izut. Xabier hauze Moskua, neurri honekoa? Bai, Bale. Habek salteatu egingo ditugu oliotan. bai, salteatu pixka bat. Bale. Ni bitartian ingo dutena da, arrai honei erdiko ezurra kendu, Bai. Batzutan, kentzen zaioe, zea miarrainai gordini da honian. Kasu hontan, irinetan buelta eta buelta eman diogu, eta begiratu, ze arraiz kentzen zaion erdiko ezurra. Miarrainau kasualidadez igual da, razillokoa baino, gero nola, bai ontsuak eta orburuakin beteko deun, askotan igual bientzako egiten da. Baita. Utzi janezkeo, batentzako razillokoa, hoxe. 350 gramo, hortxe. Hoxe, dana zatituta. Zeiru hitzen, guan salteatzeko olio pixka jartzen hemen, hori ningo naiz. bai, hori ingo dugu hain pixkat Bai, hemen guardezioa. kutxillo txikila, igual kutxillo txikilekin ugotu ingo zue. Bai, Bai, zula zai. Hori da, hortxe. Hobeto. Muturrakin, asko zobeto. Lagundu inber pixka nioitu nahiz bat zukalde txiki honetan. Baina Bueno. pixka bat hori da. Listo, kendu. hemen kendu jogu, Bai, erdiko ezurra. bai. Karri. Hemen dakau, hiru ikasten jun. Hemen, zakarrontzila. Bertatik, berta. Oia berotzen jarri da, ez. Ez, zuk izatian, listo, zeituan azitzen daba. Hau berotzen. Hor jarriko dugu pixka bat, Salteatzeko, hori da. hori da, olio pixka jarriet, hola xen. Baratzuik ez da gau, baina honena xen ondo, ez da? Ondo. Ondo, bi hauek. Hau, listo. Bale, pues hemen jarriko dugu ontua, Ontsuak lehen da bizi, salteatzea, hori da, eta alkatxofak. hori da. Bi gauz, Bi osagai, bat beziekin oso ondo. Eta arraiakin, perfecto. bueno, Bai, alkatxopak eta ontsuak, batzuk aragilekin da arraiakin bilak ondo onartzen ditu, Bi osagai hauek. Bai. Honei gazta pixka botako diot. bueno, alkatxofa Alkatxopa bila baita, badauka. kasu hontan ez. Eta ontua ja dozea erdi perjituak. Vale. Itzian egiten ditugu, Vale, talde, hori da, aurretik. Kontuak hartu eta enbotatu. Kasu hontan kolore pixkat eman, eta ez diot gazti botatu. hori da. Bueno, hori apres dago, zein modutena da, Bai, lenguaua bete. oso ondo. Hori da, ikusi, erdiko ezurra nola kendu diogun, da orduan, hortxen, garbi bete egingo dugu. Beste aukera bat, miarraina jateko, hori da. Oso ondo, konturatu buruare ez diola kendu burua, miarraina ondo dakina jaten buruare ondo txupatzen du. Eta gainea, bigarreina, precisamente inberdela, vamos, netzako burua eta guzti. Burua eta guzti. Bueno, hemen bete dugu, Bai. arraia. Bueno, hau hori joa da, hemen jarriko dugu manteki pixka bat. Behin ere egiteko. Ba, nator limoiakin. Hemen, erditikan ebakita, dekorazio Bueno, egiteko da, ez da? bai, zati txiki bat buruan jartzeko. Bueno, mantekila mentxe dugu. Mantekila berdu pixkat koloria eman. Vale.
Forma berezi bat horrela nahi duzu eman, lore txiki bat hola, o nola? Zati txiki, ez. Buruan hemen jartzeko. Honela? Horrela, don bezala. Don bezala, ez. Ah, domezela. Hori da. Listo. Bueno, hoi hain jado, bukatzeko botako jogu limoi pixka bat. Ze bota jozu limoia, Limoia. olioa, eta gero ban? Olioa, mantekila eta Mantekila hori da. limoi pixka bat. Bizet ikusi nola Hoi ja, limoi bila junaiz da. meniera da. Oso ondo? Hemen txejarriko dugu limoia, Perezila pixka bat. eta jo está, platera está? ja bukatu ado. Perfecto, gaurko lehen da biziko platera. Tramankulo hauek honera kendu, Ba, begiratu. Gaurko mi arraina, orburua eta ondjoz beteta. Ze goxua. Eta orain, dastatu baino lehen, gure xefaren azken ukitu emango dizuet. Mi arraina irinetatik pasa eta frijitu. Erdiko ezurrak kendu. Orburuak eta ondjoak salteatu. Mi arrainari, ondjoak eta orburua ipini. Olioa, gurina eta limoizukoarekin minier saltza egin. Gogoratu nahi dizuet, Xabier, Gipuzkoarra, Oiartzuarra, eta gurutze berri jatetxeko zemia, eta bertan sukaldaria. Xabier, bani joan lehen guaua, mi arraina jorratzea, hori da. Nere araietako favorituena bezala da, bai. Dana ditu guztoko, baina, beti guretzako mi arraina, beti mi arraina. Ontxo zati bat, alkatxofa zati bat, eta nola ez, mi arraina, gure gaurko protagonista. Goxu aldo. Oso goxua, mi arraina jateko era asko daude, baina haure, betetan, orburu eta ontxoekin, eharra dago. Eta hori da. Eta ego minierra, gure betiko minierrak ematen dio bere ikutu bizi hori, ez? Hori da.